Bueno, bai, esan diteke lehenengo zati oso on bat egin dugula, ez? Aspektu guztietan, ez? Defentsan ekipo sendo bat ikusi dugu, taldea oso serio egon da, vigilantzia guztietan oso ongi egon gara, gero, nahi genuena da profundidade hori aurkitzea, nik uste aurkitu dugula, Janisekin, bai Tejerokin, Korpasekin, ez dakit, gero area barruan ere eduki ditugu erremateak, ez dugu sartu, baina, nik uste lehenengo zati oso on bat eduki dugula, ez? Gero, egia esan, kontra batean, gure ez dakit, fallo batean harrapatu gaituzte atzeraka, ez dugu ongi defenditu, eta, argi dago, jokaldi horretan gola sartu digutela, ez? Baina nik uste gauza asko positiboak ateratzen ditugula gaurtik. Ez dugu drama bat egingo, ze ez dago dramarik hemen, laugarren jardunaldia, badakigu 3 galdi ditugula lauti, baina taldea sendo dago, hemen denak elkarrekin, ez dakigu eta ez dugu ulertzen beste era batera funtzionatzen duela talde honek eta kluba honek, ez? Badakigu hau herri bat dela, badakigu nondik gatoz, nora goazen, eta helburua hor dago, ez? Hemen denak elkarrekin egon behar gara, eta inoiz baino elkartuako, ez? Bihartik ja beste aste berri bat hasi, gogotsu, sendo eta entrenatzen jarretu, ez dago beste misteriorik egoera honetan. Esango ez dela liga hasi berri da eta nahi bezala hasi, baina jardunaldian bakarrik gaude eta defendo indartsuago eta elkartuago. Bai, hala da. Ulertzeko da, ez azkenean, 2 urte oso onak eduki ditugu, eta normala da ere, azkenean 2 golpe hauetatik berriz berdin hastea, ez? Badakigu hau pasalitekela, hala pasata, baina haindikan asko falta da, badakigu gainera denak badakigu hau soluzioa dela, eta nola afrontatu behar dena, ez, hemendik aurrera, ez? Inoiz baino elkartuagoak denak batera, mesedez, eskatzen dut hemendikan, gure partez berdin jarraituko dugu, indartsu, bihartik ja berriz astea hasi, ez dakit, gogo horiekin, ez? Eta gaur ikusi dugun taldearen bezala, ez? Ez dugu aldaketarik eduki behar, ze taldea oso ongi dago, pozik egoteko, ez? Badakigu, azkenean garaipena behar ditugula dena pozik egoteko, baina, sensazioak hauek dira, eta lanean jarraitu, ez? Bihartik aurrera ja berdin, hortzak estutu eta aurrera begiratzea, jokatzen da.